Kaixo, garbine naiz, paiazi gandako ikasle oia naiz, eta orain paiazi gandako amatxo naiz. Hemen ikastola honetan, lau seme alaba ditut, Aizea handienak 8 urte ditu, gero bikiak ditu, Toian eta Olatz, 6 urtekoak, eta orain bi urteko gelan ere Alaitz alabatxo bat daukat. Ikastola hau aukeratu genuen, ni ikasleen oia naizelako, eta oso ongi egon nintzelako, eta asko gustatzen zaigu ikastola modeloa eta D eredua, hori zen gure aukera. Aizea hasi zenetik, gauzak asko aldatu dira, bueno, ni egon nintzenetik gauzak asko aldatu dira, ikastola berri bat daukagu, oso ikastola ona daukagu, eta beno, Aizarekin ere oso ongi egon ginen, oso gustora egon ginen, aurrezkuntzan, baina gero, izan proiektua aurrezkuntzan sartu zenetik, aldaketa handiak nabaritu ditugu. Ni orain, Alaitz bi urteko gelan daukat, eta bikiekin ere nabaritu nituen aldaketa horiek, eta aldaketa horiek oso onak dira umearentzat eta familia osoarentzat. Adibidez, sartzerakoan malgutasuna daukagu. Ja ez gara sartu behar ordu batean fijo, ez? Malgutasuna daukagu eta bakoitzak, familia bakoitzak etorri alda, pues alduen orduan, ez? 9etatik 9:30 arte daukagu malgutasuna sartzeko. Gero oso gauza garrantzitsua ere ematen diogula orain izan proiektuarekin aurrari bere denbora, bere ritmoa. Aurra bakoitzak dauka bere ritmoa eta batek ikasiko du gauzak lehenago eta besteak beranduago, eta horrek ere izan proiektua errespetatzen du. Eta ere, ba, umea dela zentroa edo nukleoa, eta hori ere asko baloratzen dugu familiak. Asi que animatzen zaituztet, paez igande ikastolara etortzea, ezagutzea, eta, bueno, nik lau ditut hemen, eta oso gustora gaude hemen. Primeran, eskerrik asko.